Bueno, Mikel autodidakta bat izan da, eta bere Euskal Mesa teologian dagoela itzuli eban ja, euskara ederrean, eta bueno, Mikel epa rekorrida ondia aukidau ja eginda euskaraz, eta gero gu batxilerrean hau ginenean retorikoetan irakasle auk egin duen, da ja euskara landuan, Bizkaia landuan, irakasten euskon berak Euskaldun taldeari eta Don Carmelok erdaldun hori izta. Orduan berak baukan ja hor ibilbide luze bat eginda, eta euskara batua sortzen da 1908an egin zen lehenengo batzarra Arantzazuko santutegian, Frantzisko Tarren egoitza. Aita Villasante esan buru, aurreti lekuona, da dimitidu egin eban, da gero Aita Villasante buru dala, han egin zen lehenengo bilera, eta emozitzen lehenengo arauak euskara baturako. Eta bueno, da holan, hasi ginean, da guretzako lehenagotan zen apur bat, gogortxua bat ez bizkaieraren ingururako euskara batu estrikto horren aroak, ez da. Badago lako, ez dakit, desoreka bat herriko euskara eta batu estrikto horren artean. Eta Mikel konturatzen da horretaz, eta bueno, berak ortografia be onartzen dau, eta liburua baduka, euskal ortografia batua idatzi eta berak, euskal deknabidea eta hainbat lan, novela bai, ez da, ipuñantzeko alein mingotzak, eta hau da, ortografia batuan, baina bizkaieraz aditzak. Eta orduan, holan, ibili ginen luzaroan, da, hasieran kontrolatu ginen, bai, gogortxua zala guretzako, bizkaiera proba pasatu da geratzen zalako, ez da. Eta gero, 10. urtera hortik, 1918an, egin zen beste batzar famatu bat, euskaltzaindiak, beste batzara bat, Bergaran. Eta hor bai hartzen dago Mikele parte, eta txosten polit bat aurkezten dago Mikelek. Zekau, konturatu da euskara batua berak onartzen dagoela, baina ez edozin modutara. Eta hor argumentoko dago berak herrietako euskarak, Lezama edo Bermeoa berago bai, ez da? Esaten dago, oso, hori ezin dugula edozin modutera euskara batu bat egin, eta kontuan hartu behar direla euskalkiak eta herriaren historian zehar ekarri deuzkun altxorra. Eta berak oso polita esaten dago hor, euskara batua, hitz bi horretatik, euskara da sustantiboa eta batua da adjetiboa. Orduan, importantea da euskara jakitea. Eta orduan, euskara ez da bakarrik batuaren arauak, euskara da askoz gehiago, eta orduan, egin behar dena da, dagoen horretatik, aberastu euskara batua. Hortik, egin zanera, diferentzia handia dago. Horrekon ziren, batzuk oso estu jokatzen ibilizirenak, eta bizkai eta batera bizkairako izan zen nahiko gogorra, ez da? Mikelek hor parte handia hartzen dau, eta karo, Mikelek onartzen dau euskara batua, baina sentidu horretan zabaltasunean hartuta. Behar dago beste sektore bat, ja euskara batu horren bidea onartzen ez dauena. Eta hor sortuko da euskaltzaindia paralelo bat, euskara zaintza. Eta hor, personai oso importantea dagoz, esate baterako lehenengo presidentia, lehendakaria izango zen Aita Linuak, ez solo. Ez da edozein persona, ez da. Eta idazkaria Agustin Zubikarain. Eta hor dabiz, ondino zer aldizkaria argitaratzen, eta da, karo, baten batek esango dago, ez da lahatxerik idazten, lehen esan duguna, ez da, sustantiboa euskera da, eta adjetiboa da batua. Da nik, hor, adverbio bat gehiago sartuko nuke Mikelen berba bi horrein erdian. Euskera ondo batua. Euskera sustantiboa, ondo adverbioa eta batua adjetiboa. Eta holan, lortuko dugu, daron arte, euskera aberatza egit. Da gero nik egin duazen geroko lanape, horti joan dira, herriko euskera jaso, da barriro herriari bueltatu, herriari itzuli, batu duan guztie, baina euskera landu baten, baina hor dago, sekaro. Nik erabiltzen duan bidea da, Mikel Zaratek erabiltzen duena, ipuñatzeko legin mingotza edo algintza minetan, eta bar, ez da. Hau da, herriko estruktura guztiak hartu eta euskara batura pasatu. Eta hori... Ondo pasatu. Ondo pasatu, da ondo batu. Ondo batu eta lan ondo aberastu euskara.